Hor, bueno, gauza asko sartzen dira eta bueno, ba, gia da autokonfiantza bat izan behar duzula, lasai behar duzula, berso saiora, saiatu behar zara kontzentratua egoten, eta taldean konfiantza izan, eta bueno, zerbait gertatzen baldin bada, deskolokatzen zaituena, ba, zerbait ulertu ez duzuna, edo dudaren bat ba, bueno, ondokoari konsultatu, baina bueno, gauza guztiak bezala ere, honek rodaje bat du, eta bueno, denok gure herrialdeko txapelketatik gatoz, eta bueno, esan nahi dut ez dela, baina bai, bueno, horreza ez da, baina bueno, hori da, egin behar da bona. Epai irizpideak subjetibo asko dauzkate, ez, idatzita, eta batzuk objetiboagoa dira, beste batzuk subjetiboak. Baina hortaz aparte ere, badira gauza asko, ez, nik uste dut boligrafoa gora edo bera mugitzen dutenak, ez, eta adibidez, izan daiteke ba, emozioak edo berso batek zuri transmititzen dizuna, batzutan ba, teknikoki oso korrektua edo oso zuzena den berso bat heltzen ez zaizunean, ez, subjetibotasuna sartzen da eta batzutan ba, boligrafoa gora eramaten dizu, bera eramaten dizu eta hortik asko dago, ez. Ez dakit, nik uste dut osotasun bat epaitzen dela. Azkenean zuk entzuten duzu gai bat eta entzuten dituzu berso batzuk eta osotasun bat eta horren barruan dena kabitzen da. Eta dena epaitzen da. Baloratzen da neurria, baloratzen da doinua, baloratzen da errimaren maila, baloratzen dira baliabide paratestuala, gauza asko dira eta osotasun horrek eramaten zaitu zenbaki bat jartzera. Nik uste dut hori zuri egiten dizun eraginetik epaitzen duzula. Hor, langa estua da, ez? Esan duzu, nondik ari den bersolaria rol batetik. Nondik ari den beretik kantatzen. Zigortu behar diot, berak hola pentsatzen baldin badu. Edo zigortu behar diot nola esan duen. Edo hor oso delikatua da. Ez? Eta asko landu dugu formakuntzetan eta horre buruz asko hitz egin dugu eta bueno, nik uste dut, ba, azkenean epaitu behar duzula ba, zuri eragin dizuna, adibidez, ba, jo, persona bat hartu baldin badu matxistaren papera edo maltratadore baten papera eta hortik baldin bada bel eta koherentea baldin bada eta hori transmititzen baldin badu, ba, hori baloratu, ez diozu baloratu behar zerbait gaizki egiten ari den bezala edo. Baina, segun eta zein den kontestua, zuri, adibidez, mingarri egin baldin bazaizu, bota duen bersoa, ez? Edo erabili duen umorea homofoa baldin bada, baldin bada matxista, baldin bada... eta zuri, min egin baldin badizu, ba, logikoa den bezala, ez diozu nota bat altua jarriko. Zuri ez zaizu helditze, ezke zuri min egin dizu. Orduan, bueno, hor, balora gauza asko baloratu behar dira, eta uste dut, orokortasunean gai hau oso zaila dela baloratzen. Hobe da, zuten gai adibide konkretuekin, begira, bersoaldi hau, eta bersoaldi horren adibidearekin eta bersoaldi baten gainean aztertzen ikuste dut asko saberesgarriagoa dela, eta formakuntzetan orokortasunean landu dugunean gai hau, ezkarola konklusiotara heldu oso errez. Eta aldiz, ja, adibide baten gainean lan egin dugunean, bueno, hor batera ditugu gauza positiboak eta berazgarriak. Bai, zifra bajoa da. Ia da, bueno, epaitzera aterako garen artean 4 emakume eta 12 gizonezko izango gara, baina bai, egia da ez dagoela hor kopuruan ez dagoela parekidetasun bat. Egia da ere adibidez, ikusten baldin baduzu gai jartzaile taldea,
ba, 13 emakumezko dira eta 5 gizonezko, eta ia justo kopuruari buelta ematea, ez? Ez dakit, agian aztertzeko, ez, zerbait izango da, zergatik, bueno, ez dakit sakondu daiteken horretan, ez, igual, emakumeak erabakiak hartzeko beti mugatu dituztelako, igual, ez dakit, hori ari nahiz esaten, baino, azkenean, herrialdeka datorren proportzio bat da ere bai, eta bueno, ba, nik uste dut aurrera begira, ba hori argi dago, orekatu beharreko kopuru bat dela. Baita ere, gustatuko litzateke aipatzea, batzutan itxutzen garela kopuruekin, eta adibidez, ba, Uxue Alberdik erabiltzen duen figura hori, betaurreko moren figura hori, ba, importantea dela, txapelketa bat prestatzerako momentuan, edo epaile bat formatzerako momentuan, ez, betaurreko moretatik epaitzearena, ez da, betaurreko more horietan, uste dut, denok sartu behar garela, gizonezko eta emakumezko. Ez. Orduan ikuste dut, epailea formatu behar dela, feminismotik, epailea formatu behar da berdintasunetik, sensibilidadetik, eta nik uste dut, kualitate horiek dituzten personak behar ditugula epaitzeko.